Edepuldek badauka aukera, zuzenean egiteko saio bat baita ere ikasleekin. Zuzenean ikusiko dugu bideoa pantailan eta ikasleek erantzunak egingo dituzte momentu berean. Horrela, feedbacka jasoko dugu momentu horretan bai eta ikusiko dugu egiten ari garen lana ulertzen den edo antzemate duten ikasleek. Ikusiko dugu nola egin, ni banago hemen Edepulde sartuta, eta horretarako joango naiz My Classes atalera. Eta hemen, sakatuko dut, nahi dudan, noski, lehen gela aukeratuko dut, zein geletan nagoen, eta hemen aukeratuko dut dokumentu bat edo bideo bat aurkezteko eta lan egiteko. Hartuko dut adibidez lehenengoa, dokumentuak hasiera, hemen badakizu ez egoela, ikasle guztia, nork egin duen, nola egin duen eta bar. Baina hemen eskuinean badaukagu Go Live. Sakatzen badugu Go Live, badaukagu azalpen txiki bat, esateko zer egin behar den, proiektore bat izan behar dugu, proiektorean proiektatu eta ikasleei joango dira egiten, galderak ailegatzen direnean joango dira erantzute. Go Live. Hemen, jartzen digu zein ikasle dauden momentu honetan konektatuta. Momentu honetan noski dago inor konektatuta. Baina, nik hemen badaukat kontu bat, ikasle batena, eta ikasle horrek egin behar duena noski da sartu baitare bere kontuan, bere Edepulde kontuan, eta joan bere lanetara. Sakatzen badu dagokion lanean, orduan, bai ikusten dugu, ja hemen aktibatu dela ikasle 0 bat dagoela ja sartuta bideoa ikusteko. Txikituko dut hau, ikusteko hemendik aurrera bien pantailak. Irakaslearena eta ikaslearena. Ikusten dugunean ja ikasle guztiak daudela sartuta, hasiko gara. Start. Eta hasiko gara, ikasleari esaten dio, bideo hau reproduzitzen ari da gelako pantailan. Ikasleek ikusiko dute gelako pantailan, arbel digitalean edo. Irakaslea hasten da aurkezten, eta noski, galderak ailegatzen direnean, agertuko zaizkie, ikaslei hemen bertan, baitare. Badoa bideoa aurreratzen, ailegatuko da lehenengo galdera, eta lehenengo galdera ailegatzen denean, ikasleari atera zaio hemen galdera erantzuteko. Erantzungo du ikasleak, ikasle guztiek egingo dute erantzuna noski, emango diegu denbora, eta submit. Bidali egin da, eta orduan irakasleak guztiek amaitzen dutenean, egiten du kontinue, eta hemen badaukaia, erantzunak, ikasleari atera zaio txarto dagoela, gorriz atera zaiolako, eta irakasleari erantzunak. Hemen ikusi ditugu erantzun guztiak, zenbatek erantzun duten bai, zenbatek erantzun duten ez, eta zenbatek ez dakit. Noski hau oso aproposa feedback hori jasotzeko. Ikusten badugu txarto egin dutela askok, behar bada egingo duguna izango da rewatch, atzera bueltatu, berriro ikusi eta berriro planteatu galdera ikaslei. Ikusten badugu ondo doala, egingo dugu aurrera, kontinue, eta jarraituko dugu hurrengo galderara ailegatu arte. Horrela joango dira galdera guztiak planteatzen ikaslei bideoa amaitu arte. Horren ikusiko dugu hurrengo galdera eta gero utziko dugu pasatzen bideoa. Bigarren galdera, ikasleari atera zaio, erantzungo du eta bidaliko du, eta irakasleak jarraituko du. Berriro ikusi alditu galderak eta eta berriro berrikusi. Egingo dugu kontinue, baina orain utziko dugu pasatzen ja bideo osoa.
Beno, bideoa amaitu egin da, amaitu dugu ja osoa ikusten, eta orduan egingo duguna izango da exit liveetik. Vale, berriro eskatzen digu, exit live mode, eta orain ja, gelditzen bagara bakarrik irakasle hori pantailan, eta sakatzen badugu dokumentu horretan, ba ikusiko dugu zeintzuk egin duten hori, edo, bueno, lana. Suposatzen da hemen gela osoa egongo behar zela, ba hori, ba, eginda, nik kasu honetan egin dut ikasle 0 batekin, eta sakatzen badut ikasle 0 bat, hori ikusiko dut, ba hori, zer egin duen ondo, zein txarto, gorriak eta berdeak, egin dituen erantzun guztiak, eta, bueno, zenbat aldiz ikusi duen, eta, baina hori, denok ikusi dugu berdin. Bueno, orduan, ba, daukagu beste erabilera bat, ba, aprobetxatzeko ede.derekin, zuzenean transmititzeko bideoa eta zuzenean planteatzeko galderak.